zenuen, urrengo egunien, bombardioen urrengo egunien zer egin zenuen. Hemen geratu zinen honin joko? Ba, karo. Orduen berri handik egun bire, eta handik lau egunera berri do bombardeatu dien. Atzera bombardeo egin barriro, bai. Hau dana bombardeo egin barriro. Eta nora joeten zinen zuek? Horra, otxastera, horrekoanen jarrefugio bat, barreti edonekoen oin. Bai. Horra onzan, undi bat onzan, Solobi, ezta? Solobi. Da zarre gainur, karri tronkoek, pinuek, da ipini, da gero harri batzuk, da gero gani ipintzen gutzen soizek, ez tegin igerri, Bedarra, bedarra, Bedarra lurraz, da gure bon beste batzuk, da zireni esentitan gainu nien ero dozu duten, ba, emeti hori txak, antxe zartzen nien, abioia kontu bizare, zain baju ibiltzen ziren, espero guen jota persona garbitzeko, zema gente arrepeta bien. Hemen ez eguen inorbe egunez, Eta gente gehiago etorreko zan, San Roque inguruko horra zuek hasi. Bai, egote gainen, honepe bai. Guztintzako epe bai? Guztintzako egote gainen, joder. Da bestatzu begizaren jarrefugu jogorre, bilurre gazein jedukizan gentiek, ez que bizan defensa bazte, ez zakillen uz datu zen, edo zein orde etortu zien.